Gure ustetan, zorroztasun handiarekin egindako proiektu serio baten aurrean ginen, zeinen ondorioz, koherentzia eman zitzaion oinarrizko bi politikeri, exentzioak eta bonifikazioak izenekoari, eta udal instalazioak erabiltzearen prezio publikoak izenekoari. Proiektori izan zen hain zuzen ere, Ogasuneko presidentak alderdi politiko guztien aurrean batzordean defendatu zuena. Batzorde horretan, emendakin batzu onartu ziren, baina gehiengo politiko batek, EAJ, PNV, PSE eta PP, udal instalazioak erabiltzearen prezio publikoak izeneko ordenantza errotik aldatzen zituen Bilduko emendakinak atzera bota zituen. Batzorde horretan onartutako diktamina izan zen joan den azaroaren 8ko udalbatzarrera eraman zena. Bertan eztabaidatua eta onartua izan zedin. Udalbatzar horretara baina, ez ziren PSeko zinegotzi bat eta PPko zinegozia joan. Bilduk eta plataformak zirkustantzia horretaz baliatuta, batzordean atzera botatako emendakinak onartu zituzten, zenbaitetan alkateak kalitatezko bozka erabili behar bazuen ere. Ustekabeko modu honetan, guztiz legala bestalde, Bilduk eta plataformak erabateko doakotasuna, salbuespen txiki bat kenduta, onartu dute udaleko dependentzien erabileran, espazio publikoen erabileran eta udaleko giza baliabide eta bitarteko guztien erabileran. Karpa, tolkia, oholtzaren muntaz eta kentzelanak, eta bar. Elkarte guztientzat orokorrean. Lasarteriokoak izan edo ez izan, debaldeko ekitaldiak antolatzen dituzten edo ez. Laburbilduz, dena debalderena onartu dute. Eta horrek guztion artean ordaindu beharko dugu gastuaren gehikuntza kontrolatu gabea sortarik ezin genion proiektu osoari aurkako bozka eman. Izan ere, salbuespen batzuk kenduta, ordenantza hauetan jasotzen diren neurri ekonomiko garrantzitsuenetako sustatzailea izan baikara. 1,2ko igoera orokorra tasetan eta zergetan, eta hiriaren izozketa praktikoa. Bukatzeko, esan nahi dugu, ahaleginak egiten jarraituko dugula, orain arte aritu garen bezala, udaletxean gobernantza egonkor bat egon dadin. Baina era berean, esan beharra dugu, zalantzarik balego, EAJak ez duela udal gobernuan parte hartzen. Ogasuna, euskara, kultura eta hezkuntza arloetan erantzukizunak ditugu, eta independentzia osoarekin defendatzen eta defendatuko ditugu gure ideiak, gure kudeaketa eta gure lan egiteko modu.